Munduko hizkuntza gutxituentzako sarean leiho bat zabaldu nahi du Azkue Fundazioak. Eta horretarako munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrarekin lanean dihardu. Roland Isoirt eta Itziar Idiazabal gonbidatu ditugu gurera. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Zertan datza kolaborazionek hizkuntza gutxituen berri emateko fitxategi bat sortuko duzue, baina zer da praktikan fitxategi hori eta non aurkitu dezakegu? Euskal Herri mailan eta munduan hainbat hizkuntza gutxitu edo daude. Orduan hizkuntza gutxitu horien inguruko webgune bat sortu dugu eta webgune horren helbidea izango litzateke hizkuntzagutxituak.net. Eta zenbat hizkuntza gutxitu aurki ditzakegu fitxategian? Guk Azkue Fundazioarekin akordio bat egin dugu, nolabait urtean 12 bat hizkuntza egiteko, hizkuntzen fitxa egiteko esan nahi dut, eta uste dugu ekimenak aurrera egingo dula eta martxa hortan poliki-poliki fitxategi hori zabaltzen joango da. Oraingoz 60 bat hizkuntza edo aurreikusita dauzkagu, horrek ez du esan nahi zehaz-mehaz derrigorrez horiek izango direnik, ze gero aldaketa batzuk egoten dira, ikusten da beste hizkuntza bat sartzea komeniago dela edo dena dela. Hizkuntza gutxituak asko daude, zoritxarrez gutxitua dira asko gehienak, orduan zer egina ez zaigu falta, baina... Eta Itziar zeintzuk dira hizkuntza gutxitu horiek aukeratzeko irizpideak? Gehien bat erabili dugun irizpidea izan da, Euskal Herrian oihartzuna duten hizkuntza gutxituak. Alegia, Euskal Herrira etorri diren etorkinek ekarri dituztenak eta nolabait hemen hizkuntza horien hiztunak aurkitu ditzakegula kontutan izatea. Pixka bat, hemen ere hizkuntzan aniztasuna bertako hizkuntzaz gain handitu da azken urteetan, 100 bat edo aurkitu genituen oendala urte batzuk egindako ikerketa batean, eta pixka bat hizkuntza horien leku ematen ahalegindu gera. Ez bakarrik irizpide hori, badira beste batzuk ere, Europako eta behar bada interesgarrien iruditu zaizkigunak, esate baterako, benengo egin dugun Europar hizkuntza gutxitua izan da aranera, oso gertu daukagu, oso gutxi ezagutzen dugu, eta beste alde batetik gure naiz Frantziako egoeran, ze Oksitaniera da, oso ez ezaguna eta oso interesgarria den egoera bat islatzen duelako, ezta? Webgunean dagoeneko, 12 hizkuntza topatu ditzakegu, ze informazio eskaintzen da webean hizkuntza hauei buruz? Horre nolabait hizkuntza guztiak antolatu dire Petersen mapamundia erabiliz, hizkuntza guztiak mapamundi horretan kokatuta daude, eta gero hizkuntza guztiak ere nolabait zerrendatuta ditu. Orduan hizkuntza baten gainean sakatuz gero, mapan puntutxo bat argistatu egiten da, eta agertzen zaigu non dagoen berez kokatuta hizkuntza gutxitu hori. Petersen mapa izango litzateke proiekzio kartografiko bat, ez da mapa mundi, ezagutzen dugu mapa mundia, pixkat desberdina da, eta hori erabili izan dugu UNESCO katedraren nolabait ezaginduz, baina gomendioz, ez da. Fitxa hauetako informazioa euskaraz dago, gazteleraz baita, eta Wikipediara igotzeko asmoa ere badaukazue, ez? Hizkuntzak daude, berez, 3 hizkuntza egin ditugu, euskaraz, gaztelaniaz eta ingelesez ere bai. Eta hizkuntza bakoitzak ematen du informazio jakin bat, eskema bat jarraitu dugu, hizkuntzaren izena, hiztun eurek nola deitzen dioten hizkuntzari, ze azkenean guri basko esaten diote, baina euskera deitzen diogu, ezta? Orduan horri hizkuntza guztietan gertatzen da horrela. Izen asko izaten dituzte, orduan aukeraketa bat egin dugu, non hitz egiten den, zenbat hiztun diren, sailkapen bat, ze hizkuntza familiakotakoa den, hizkuntzaren egoera soziolinguistikoa oso lurralde txiki batean edo zabalduagoa dagoen, ahozko azgain idatzizko horik badaukan, eta baita ere, pixka bat ematen ditu referentziak, gehiago jakin nahi duenak bilatu dezan, eta gero ematen dugu mapa bat baita ere, zehatzagoa. Hasieran Rolanek esan duen bezala, mapa mundian
aurkitzuko dugu non dagoen hizkuntza hori, baina gero bertaratu egiten gera pixka bat lurraldea gertuagotik ezagutzeko. Hori da pixka bat hizkuntza bakoitzaren eskema edo erabili duguna. Eta gero guzti hori Wikipediara igotzeko asmoa daukazu zein izango da prozesua? Itziarrek esan da benez, urtez urte ari gara guztia lantzen, lehenengo urte honetan, pasadan urtean, 2010an, 12 hizkuntza horiek sartu genituen webgunean, 2011 urte honetan ere beste 12 sartuko ditugu. Orduan, webgunea berez, Creative Commons lizentziapean dago, aitortu berdin partekatu lizentziapean, eta beraz, Wikipediara igotzeko aukera daukagu bertan dagoen eduki guztia. Orduan, oinarte sartu ditugun fitxa horiek, pixkanaka Wikipediara ere igotzen hasiko gara, eta hori bai, Wikipediako arauak nolabait ere bermatuz. Fitxa hauek edo hizkuntza gutxitu hauei buruzko informazioa topatzeko, zen izango litzateke jarraitu beharreko bidea? Gure webgunearen bitartez, hizkuntza gutxituak sartu hor, eta hor barruan agertzen da mapa orokorra, eta landuak edo informazioa sartua dagoen hizkuntzak agertzen dira zerrenda batean, orduan hor sakatu eta hortikan ateratzen duzu. Hori da bidea, horrez dagoen hizkuntza bat nahi baldin badu norbaitek, badaude beste bide batzuk ere, euskaraz ez du edukiko segurazki informazio hori, baina bai, zabalena eta guk referentzi bezala erabiltzen duguna da batez ere UNESCO beraren World Languages in Danger deitzen den atlas handi bat, 2009an jarri zuen sarean, eta hor informazio guk ematen duguna, baina askoz gutxiago dago, baina bai daudela munduko hizkuntza gutxitu gehienak, esango genuke. Eta bada beste helbide bat ere oso emankorra dena, noski bere irizpideekin egina, eta gu beti ez gatoz bat, hori da etnolog da estatu batuetako erakunde oso indartsu bat, eta horrek baita ere informazio asko, hizkuntza askori buruz, gehienei buruz ematen du. Beti ez gatoz bat, euskarari buruz esaten duenarekin ez gatoz gu bat, baina tira, hor dago eta informazio iturriak badira horiek, eta beste asko, guk legintzen gerana da ematen dugun informazio hori, zabaltzeko aukerak jendeak eduki ditzala baita ere, ezta? Euskara aipatu duzu, euskarak ze presentzia izan dezake proiektu honetan? Batetik lanerako hizkuntza eta informaziorako hizkuntza hori dela. Euskaratik egindako lan bada, eta guk printzipioz euskaraz egiten ditugu, eta gero itzuli geuk egiten ditugu, bai gaztelaniara eta bai inglesera. Orduan, normala den gauza bat bezala erakutsi nahi dugu euskaraz egina, eta orduan bere ñabardurak ematen ditu horrek, jakina den bezala. Normalkuntzarako prozesuan beste pausu bat, ez? Guk uste dugu Azkue Fundazio moduan garrantzitsua dela sarean euskarazko edukiak egon daitezan horrelako ekimenak ere bultzatzea, ezta? Azkenean Itziarrak esan dabe moduan, euskaraz landutako gaiak dire eta agian beste hizkuntza batzutan jorratu ez diren gaiak dire. Beraz, badeukie garrantzia eta gainera komentatu dugun moduan Wikipediara eduki hori igoaz ere, nolabait lagundu egiten dugu normalkuntza horretan. Azkenean nik uste dut jenteak behar da bela euskarazko edukiak bilatzea, sarean, aurkitzea, kontsultatzea, eta hori da garrantzitsune. Eskerrik asko etortzeagatik, zorte hon proiektuarekin eta hurrengora arte. Eskerrik asko, Hamaika Telebistari, eta espero dut hizkuntza gutxituen informaziori gehituz joatea, ze ez da oso oraindik oso ezagutza hori. Eta nik uste dut zuen beharra daukagula, ze guk atzeatik lan egiten dugu zuek agerian jartzen duzue. Eskerrik asko.